zestoekin gogoratzen dut nik hemen lagun batzu bat dituen. Mediku gazte batzuk, oain dira mediku etziena, ikasera zu, mozo zontarako, jendea obligatia bazien uste. Eta horrek oso kantatzeko zehan dioz, batez ere, Ameriketako egoima nahi dira kantu kantatzen zituen eta bar. Eta horre bat egin, karrin kantatzen eta. Eta gero badakit bai, emari bat egin zelan den, ezakit bat baino gehiago egin ziren, zestuan. Eta asoziatzen du zestua, Lazkaokin. Ezagik zergatik, bakizu gara ditzen zezkizu. Zergatik Lazkao, igande batez ni orduan, hasi berdean zen eskabatekin, igandea saldia zen, eta batean nire bidea zen bi persona, eta goitako zen Lazkao txiki. Beste batekin. Eta esantzia hori igandea atzaldea zen. Esantzia, ez du zera zure bidea eta zure gandezka eta azkenean aurkitu zaitugu eta hantxe, plaza inguruan. Eta nuko zeinak Lazkaoa kantatzea hantxe bertan da. Hantxe bertan da, antolatu gugako jaialdi bat, persoai batzuekin eta nala, kantari bat behar genuen eta meteko zeinen. Beira, neska utzi, taxi sartu eta Lazkaoa. Betik batzen ez horrekin horreko gauzak, bateko gauzak, egiten ziela. Eta nik uste dimendu hori horako zerbait zela. Eta gero, zestuak bat oso ezaguna nuen, orion taxista izan zen nuen askotan. Eta beharekin, hasi gartan beharekin, haren taxisakin juten zen, animek egitzen zen. Eta gero zestuak eta gero bere familia ere esan zen. Etxanista bat zen. Hain soila bere bihotzean, zuaiz guztiaren